Kabalasa! Kaixo lagunok, gaur neguan erabiltzen dugun arropari buruz hitz egingo dugu. Horretarako, hemen dugu gure panpintxoa. Bera, Kaba da. Kaixo Kaba! Baina Kaba, non dau Kaba? Oean dau, lo ondino. Kaba, egun on! Eguzkia atera dala, altza! Joango gara kalera jolastera. Venga, egun on! Onamen Kaba, pijama jantzita. Lehenengo eta behin, pijama kenduko dugu. Neguan erabiltzen ditugun pijamak orokorrean izaten dira hanka luzekoak eta mahuka luzekoak, ezta? Hotza ez pasatzeko gauean. Bueno, eta orain kalera joan alizateko, barruko arropa jarri behar dugu. Galtzerdiak eta barruko arropa. Kasu honetan, kamiseta mahuka luzekoa baita, hotza handia dugulako neguan, ezta? Bueno, babestuta ja barruko jantziarekin eta orain jarriko dugu kamiseta eta fraka. Kamiseta marradun hau jantziko dugu eta fraka. Oso ondo. Baina, hotz egiten dagoenez, jertzea ere behar dugu, ezta? Kasu honetan, gure jertze urdin polit hau. Zer gehiago behar dugu kalera joan alizateko? Oso ondo, oinetako batzuk, ezta? Neguan gaudenez gero, bota hauek jarriko dizkiogu, oinak bero eukitzeko. Oso ondo, botak jantzi dizkiogu, eta hotza handia egiten dagoenez gaur, beroki bat jarriko diogu, eta baita ere eskuak babesteko zer erabiltzen dugu? Eskularruak primeran bere eskumako eskuan bat, bere eskerreko eskuan bestea. Baina nik uste dut holan ondino hotza auki dezakela, ezta? Ez dirudizue? Ba, horretarako burua babestu dezakegu txano polit batekin eta lepoa eta estarria babesteko tapauka bat. Orduan, berrikusiko dugu ia Kaba prest dagoen kaldera joateko. Txano gorria darama burua bero eukitzeko, oso ondo. Eskularru berdeak, eskuak bero eukitzeko. Gorputza berotzeko, barruko jantzia, kamiseta gorria, jertze urdina eta garrantzitsuena neguan beroki laranja darama, oso ondo. Estarria babesteko, tapauka. Primeran marraduna, laranja, grisa eta gorria. Oinak babesteko, botak, ezta? Grisak eta zuriak, eta praka bakeroa badarama baita. Ba, uste duzue prest dagoela neguan kalera irtetzeko? Bai, oso ondo, prest dago Kaba. Bueno, ba, Kaba, ba, joan zaitez kalera, primeran pasatzera, ezta? Oso ondo, eta zuek ere lagunok, badakizue, primeran pasatu nahi baduzu gurekin, jarraitu Kabalasako bideoak. Agur!